Balzenekien Euskadiko etxe bat alokatzeko pertsona batek bere diru sarreren erdia gastatu behar duela, eta estatu osoan alokatzeko preziorik altuenak Euskal hiriburuetakoak direla. Balzenekien Euskadiko etxe bizitzen prezioa 2008ko bomaren maila berera igo dela. Etxe bizitza lujoa da, ez da eskubidea. Horregatik gazteak ezin dira emanzipatu 30 urte bete arte. Horregatik Euskadin zaila da bizitza proiektu bat gauzatzea. Etxe bizitza eskubidetzat hartzen baldin badugu, ez luke izan behar merkatuko ondasun bat besterik ez. Ez luke izan behar higiezinekin espekulatzeko, ez luke izan behar funts potriak diru irabazteko elementu bat. Hori aldatzeko, prezioak arautu behar dira, baita etxe bizitzan babestuak eraiki eta gehiegikeriari mugak jarri. Aukera ezazu, etxe bizitza duina eta eskuragarria.